urako teknikariak entzuzen, argi eta garbi adierazi ziguten fase hau landu zutenean eta fase hau azaldu zutenean Urdentzako batzarra informatibo horretan adibidez, esan zuten hirugarren fase hau erabakikorra dela nolabait baldintzatzeko ibaiaren erantzuna eurite indartsuak jasotzen edo jasatzen ditugunean. Hain zuzen ere, ezaugarri teknikoak hala adierazten dutelako. Horre egingo den obra oso potentea da, eta erabakikorra izango da azken batean ibaiari irteera emateko, harin emateko, eta beraz erantzun egokia emateko ibaiaren bitartez. Baina, balorazio teknikoa da, nik ez naiz teknikoa, eta bakarrik egiten duana da azken batean teknikariak esaten digutena esan eta mahai gainean jarri. Argi dago oso obra potentea dela, Bizoak esan du, 14 milioi eurotakoa, kontutan hartu behar duzelako inportetaz etxeiten ari garen, potentea den eta eragina zuzena edukiko duela tarte horretan eta ibaiaren azkenengo tramo horretan ibaiaren erantzuna baldintzatzeko eta onerako, noski. Beraz, egiten duana da, balorazio tekniko hori asaltzea horrela azaldu zikutelako eta horrela delako. Eta lanek hori, ze tartetan egingo dira, noiz hasiko dira eta zenbat iraungo dute eta nondik nora? Lehen azaldu duan bezala, urak Gobela ibaiari buruz egindako proiektu orokor horretan joan da ura fasez fase ejekutatzen proiektu hori. Lehen azaldu duan moduan, aurreko legealdian martxan jarri ziren, zuzen ere, 2008an gehien pareatu zituzten gune edo auzo horietako obrak, zuzen ere Neguriko esparru horretan eta Salsiduz Zubietako esparru horretan eginda daude. Eta orain hirugarren fase honetan sartzen gara nolabait Romon eta obraren nolabait lekua zatuta dago, zuzen ere Leioako Zubian, Artaza operaren aurrean dagoen esparru horretan, eta sartzen da hain zuzen ere Baldezeko gainezka bide arte, tarte horretan egingo dira obrak, eta beraz obraren iraupena 30 hile betekoak izango dira, eta lehen esan dudan moduan inportea 14 milioi eurotakoa, alde batera utziz espropiazio kosteak ere, espropiazioak udalaren eskutan geratu dira eta horrela egin ditugu. Beraz, lehen esan dudan moduan oso obra potentea, inportearen aldetik, oso obra potentea teknikoki ere, baina erabakikorra lehen esan dudan moduan pixkate ibaiaren erantzuna hobetzeko eurite gogorra jasaten ditugunean. Dana dela, arriskua uholdetarako eta ez da amaituko dana fase guztiak amaitu arte, ez da? Nik lehen behin eta barrio esan dut beti, ari garela fasez proiektu globala hori egiten, eta proiektu guztia egin arte ez ditugu nolabait esateko berma maksimoak edo segurtasun maksimoa edukiko. Beraz, jarraitu behar dugu, eta hor dago laugarren fase bat Fadurako esparru horretan lantzen ari dela ere, fase hori ere horri aurre egin beharko diogu, baina argi dago, lehen esan duan moduan, proiektu guztia egin arte, jarraituko ditugula pairatzen, adibidez, aste arte honetan pairatu dugun egoera larria, eta hori arreta garbi izan behar da. Ari gira poliki-poliki aurrera joaten, ari gira obrak egiten, uraren eskutik noski, baina proiektua amarte arte ez dugu berme guztiak ez ditugu inoiz edukiko, baina berme maksimoak nolabait edukiko. Bitarte horretan edo tarte horretan jarraituko dugu atentzioarekin, jarraituko dugu sufrimentuarekin eta egoera hori aurre egiteko gure baldintza eta gure baliabide guztiak jartzen Getxoko udalaren aldetik eta Getxoko udalarekin lan egiten duten administrazio guztiekin batera, noski. Zuri.